txinaren historia. Txinaren historia oso zaharra da eta neolitikoan hasten da. Neolitikoan aurkitutako aztarnak oso famatuak dira, Homo erectus pekinensis edo Pekingo gizona diturikoa. Hau da, aurkitutako aztarnen errepresentazioa. Bigarren garaia, Brontze Aroa. Zan dinastia zegoen gobernatzen eta hau zen bere lurraldea. Garai honetan edo dinastia honek arroza landatzen zuten eta forestatzeko ubideak egiten zituzten. Brontze Aroa deitzen da brontzea egiten ikasi zutelako. Estainoa eta kobrea elkartzen sortzen da. Idazkeran ere bai, garatu egin ziren lehendabiziko urratsak eta hemen Dordoka batengo eskolan aurkitutako idazkiak. Urre Aroa, Urre Aroan Zu dinastia zegoen. Aro honetan enperadorea, erregea eta apaiza zen aldi berean. Egiten bazikiten eta honen bidez abantaila lortu zuten borroketan. Garai honetan esklabotasuna garatu egin zen. Txin dinastia garai. Dinastia honen emperadorerik famatuena Xi Huangti izan zen. Emperadorenek harresi handia eraikitzea agindu zuen. Baita ere, idazkera zaharra zabaldu egin zuen eta inposatu zuen guztientzat. Han dinastia garaia. Han dinastiaren emperadorek zabaldu zuten beraien lurraldea. Dinastia honek borroka asko egin zuen eta lurraldea asko zabaldu zuen mendebalderantz. Garai honetan ere, Zetaren bidea zabaldu egin zen, Ziandik, Alejandriaraino eta Konstantinoplaraino. Hogeigarren mendearen erdialdean azken enperadorea gobernatu zuen, Txinko.